Arratsaldeon gaurkoan, Ruth Losada etorri da gurera, Iruñeko gaztera teknikaria da, eta txankletak programari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Ruth. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Ongi, prest? Bai, prest. Bai, txankleta programari buruz hitz egitera da zatoz. Kontigo zu pixka bat, zertan datzan programa hau? Zein helburu ditu? Bale, nik aurkeztuko dudan txankleta programa, 3. urtez aurkezten dugu. Gaztediaren etxearekin batera egiten dugun programazio bat da. Bi parte dituena, alde batetik Gaztediaren etxeak egiten dituen ekintzak, abuztu bitartean, eta beste batzuk dira udal programazioa deitzen diogu, ekintza desberdinak, non gazteak hartu ditzazkete bono batzuk, bonoak erosi eta toki desberdinetara toki desberdinetan ekintzak egin aldituzte. Apur bat programa osoa. Nola sortu zen ideia, nortzuk izan zineten bultzatzaile nagusiak? Oin dela 2 urte hasi ginen honekin, aurreko teknikariak hasi ziren, Gaztediaren etxeko teknikariekin batera. Uda bitartean ekintza batzuk ekintza ezberdinak egiten ziren, baina programa edo izen bat emateko asmoarekin egin zen txankletak programa, ez? Udarekin lotuta, urarekin lotuta, udarekin zerikusia duen zentzua edo izena. Eta asmoa zen ekintza ezberdinak programatzea, eta programa batean sartzea danak. Esan duzu gazteia zuzenduta dagoela, baina konkretuki ze adin tartean egiten ere gara? Orokorrean, 14 eta 30 urte bitarteko gaztentzako dira. Egia da, badagoela programa bat, ekintza bat zombien inbazioa ziudadelan egingo dena, hori da 12-17 urte bitarteko nerabe gazteentzako. Baina besteak izango dira 14 eta 30 urte bitarteko gazteentzako. Tartea nagusia da, ez da? Bai. Hori da, batez ere, alik eta jende gehien erakartzeko intentzarekin? Bai, eta egia da, azkenean gazte garena, gazte garela behintzat legeak esaten duenez, adin horretara arte. Hortengo aktibitatei buruz, zer konta dizakeguzu? Zer egingo dira horten, hainbat espazioetan egongo dira, edo konkretuki fokalizatuta egongo da gune bakar batean. Ideia da, guk egin duguna da, enpresa batzuekin kontaktuan jarri, aurrek urteetan arrakasta izan zuten ekintza berdinak izango dira, rokodromoa edo parke abentura, urpekaritza bataioa, saltoka saltin enpresarekin eta piraguismoa. Horiek izango dira errepikatuko direnak. Gero, pasadan urtean baita ere, Ziudadelan egin zen zombien inbazioa, hori abuztuaren larun bat gau batean, eta hori baita ere errepikatuko dugu. Eta gero, Golem zinemekin egiten dugu baita ere kolaborazio bat, eta 1000 sarrera saltzen dira, eta gazteak zinemara joateko udan zehar. Eta gero, bestalde batetik dago, hori izango litzateke udal programazioa da gu deitzen dioguna, eta beste izango da, abuztuan zehar, egun guztietan izango den programazio bat Gaztediaren etxean, bertan. Egingo dira, egun bakoitzean egingo da ekintza bat. Eta gero, ekintza horiek baita ere, auzoetara eramango dira, 4 auzoetara eramango dira, auzoetan edo zentro komunitarioekin adostu diren ekintza desberdinak. EPEAi buruz hitz eginez, noiz hasiko dira aktibitate hauek? EPEA, bonoen erosketa hasi daia, hauin dela 2 aste aurkeztu genuen publikoki programa, eta hurrengo egunean hasi zen EPEA, 14an, ekainaren 14an, eta egongo da, aste honetan bukatzen da EPEA, ze hurrengo astean Gaztediaren etxea itxita dagoenez, momentuz, 28 arte eta gero, Sanferminak eta gero, nola Gaztediaren etxea zabaltzen da berriro, plaza baldin badaude berriro jendea puntatu daiteke. Eta bonoak kanjeatu daitezke ekainaren 14tik irailaren 15 arte. Aukeratu dugu epe hau, igual dalako uda osoa, jendea nola irailera arte ikasketak ez dituen nazten, tarte honetan bonoak erabiltzeko. Kurioso da nola, bono hauek batzutan oso merkeak diren edo eta aktibitate batzuentarako doainik dira inskripzioak izen emateak. Zer dela eta prezio hauen erabakia? Alde batetik hori, doainak direnak dira programazio, Gaztediaren etxearen programazioaren barruan daudelako, orduan nola programazioaren barruan dauden, egiten dira, horiek da ordainduta daude, ez?
Eta bestaldetik besteak txartel batzuk direlako eta ez ditugulako erosten 100 txartel adibidez. Guk eskatzen diegu enpresei 125 txartel, baina ez ditugu danak ordaintzen. Ordaintzen ditugu saltzen direnak. Prezioa da konpromiso bat azkenean, ez? Norbait erosten baditu txartela gero ekintzara joateko. Bestela doainik igual ematen baditugu, pila banatuko dira, baina gero jendea ez dakigu joango den, naiz eta ordaindu batzutan jendea ez da joaten, berez, prezio bajatzeko, simbolikoki igual. Bai, finean ere erakargarritasun hori mantentzeko. Bai, eta importantzia baita ere emateko, ez? Ni zeo zer erosten badut baita ere, horrekin zerbait egin behar dut edo... Esan duzu lehen, aurtengoa izango dela 3. edizioa. Aurreko 2 edizioetan arrakasta ikusi zenuten, aurtengo hori begira zer espero da? Behintzat datu horiek mantentzea, egia da, zabaldu genuela epea esan dizudan 14an eta 15erako zinema sarrerak adibidez bukatu ziren, 1000 zinema sarrera, orduan alde horretatik pozik gaude gu eta baita golemekoak ere, azkenean hori gazteak zinemara joateko aukera hori importantea da baita ere ateratzea. Eta, besteetan espero dugu berdina behintzat mantentzea edo zerbait ez bada mantentzen, pentsatuko genuke, edo pentsatu beharko genuke, igual datorren urterako zerbait aldatu behar dugula, edo gazteak beste zer nahi dutela. Ikusiko da. Bai. Aurtengo edizio orduan, komentatu duzun bezala, mantentzea edo igoerak izatea. Ja, pixkat ere etorkizunari begira, komentatu duzun bezala, berrikuntzak prestatuko dituzute edo oraindik ere programa geldita dago eta aurtengoan kontzentratuta zaudete? Momentuz ez dugu hurrengo urtera begira, ez dugu oraindik ezer egin, baina egia da aurten egon garela beste ekintza batzuetan pentsatzen, igual oferta edo eskaintza handiago egiteko, baina azken momentuan ezin da izan. Baina egia da, pentsatzen dugula adibidez, Ziudadelako ekintza batzuk berriro gehiago egin nahi ditugula, Ziudadela abuztuan zehar, uztaila abuztuan zehar prest daukagu erabiltzeko, orduan hori eskaintza hori ere aprobetxatu beharko dugula. Besteak guk uste momentuz ondo daudela edo arrakasta dituztela, orduan ikusiko dugu aurtengo datuekin baita ere zer egin dezakegun. Baina asmoa da behintzat ondo funtzionatzen duena mantentzea eta zerbait gehiago eskaini baldin badugu horretan lan egitea. Hala ere, Iruñerrien dauden zentroak, Ziudadela bezalakoak eta kolektiboak ere laguntza eskeniko dizutela espero dut. Bai, eta asmoa da hori, igual pentsatu beharko dugula, teknikaria bakarrik ezin dugula programazioa egitea bai, baina igual izan behar dugula kontrasteren bat edo gaztediara etxea esa parte, beste norbaitekin. Gure asmo, gure buruan baita ere bueltaka da bila, nola egin dezakegu eta... Alik eta jende gehienak hartzeko. Hori da, eta gazteen asmoak edo gazteen nahiak betetzeko, ez? Igual, ez dakit kontsulta moduko bat egin zakezute, horrelako zerbait? Bai, izan daiteke, adibidez hori, San Ferminetako gazteren murako egiten dira inkesta batzuk, orduan igual hori erabil dezakegu baita ere programa hau konformatzeko, izan daiteke, bai, eta hori, bueltaka gaude, zer egin dezakegu gazteen nahiak, benetan programazioetan sartzeko, ez? Momentuz, nola ondo funtzionatu duen, pentsatzen dugu, mantentzea behintzat ondo dagoela, baina zerbait gehiago egitea edo, ze interesak dauden hortik, ez? Eta igual ez ditugu kontuan hartu edo... Oso ongi, ez dakiz beste zer nahi dizun kontatu, Ruth? Ez, animatuko nituzke gazteak bonoak erostera edo bonoak hartzea, zen ikuste, prezioaz aparte, ekintza interesgarriak direla, taldeka egiteko, baita bakarka egiteko eta gero jendea ezagutzeko, eta hori behintzat animatzea, ez? Oso ongi, mi esker Ruth etortzeagatik eta zorteon kanpainan. Mi esker zuei. Eta beste hurrengo batean, etor zaitezke komentatzera nire bezen diren emaitzak. Mi esker. Mi esker.